aurtengo gonbidatuak platora etortzeko denbora nundik atera duen ez dakigu. Donostiako astelena jatetxeko arduraduna da, Basque Culinary Centerreko irakaslea eta ETV-ko Abokados saioko aurkezlea. Biba Ander González. Aupa, Ander! Kaixo, Ander! Ander! Ni James Bond. James Bond beti irabazten du, beti neska guapekin dabil eta kotxe ederrekin. Bai. Eta ez da sartzen. Ez, beti ondo dago. Beti ondo dago. Beti ondi dago. Seguna, James Ander. Bond esan duzula, ni Mr. Bean ere izango nintzateke tarteka, Edo Indiana Jones. Zu Mr. Bean tarteka bazara. Hori oso ondo egiten duzu. Ondo ateratzen zaizu. Baina iztarteka Mr. Bean. Tarteka bai. Eta eskerrak. Ondo pasatzen dugu guk ere. Gure James Bond. Bai, Ander, Maialenek esan duena egia da. Hori dena batera egiteko, ze gauza askotan sartuta daukazu muturra, saltza askotan zabiltza. Pilo batean. Nola daramazu hori dena aurrera? Ba, ondo daramat, gaina gero analizatzen den nere semien bizitza, eta gauza askoz gehiago egite dituzte seme. Eskola kirola, saskibaloia... Dana, esatezu. Gu, ari gea borrokatzen 8 ordu lan egitagatik, eta beraiek? Bai. Hori egia da. Bueno, ni azkenean astea banatzen dut grabaketatan, hosteleria pixkat, eta asteburua ja familia, ze bestela ja... Ongi egiten duzu. Osea, que... Asteburutan ez duzu lanik egiten. Sukaldatzen dut. Sukaldatzen. Bakarrik. Baino etxean. Bai. Hori gauzarra. Goiz altxatzen naiz. Normalean menua semek eskatze diate. Egazti sopa, txipiroiak, beraien nahi dutena, edo kanpora jun nahi badute bazkaltzea, badakite ze jatetxera jun, zer dagon gustatzen zaiena. Mira. Zibaritak etorri aldia semek eta... Bai, badakite jun bardial altzotara txipiroia jatea, badakite... Bere guia Michelin, zure kamiseta bezerakoa. Bai, badaukate gina. Beraiek menua eskatzen baldin badizue, zu asteburuan arituko zara, erosketak goizean erosketak egin, bertan egingo dituzu gainera. Bai, berretxaldean. Aitorri ikusi dut ere, Aldamarkaleko guztiak gaude gaur hemen. Gaur hemen, ofertan torri zate dena. Ala ere Anderlenik eta baina osasunari buruz ere galdetu behar dizugu. Zer modu zaude osasunez, aurreko denboraldian izan zen ituen gora bera batzuk. Bukatu nu nola besikulak enduzi daten, aurkitu arte zertzan, azkenean gaizki pasatzeizu. Eta azkenean bizitza berri bat, bueno. EITB maratoiarekin bat nator hau duten, ez daiteke argazkia. Noski. Eta demoraldi berria, indartxo hasi duzue, gustora hasi duzue. Oso gasegea, gaina ere guretzako, urtero da ikastola aldaketa bat bezala ez dakizula zegela tokatu zaizun, iritsi gea, oso plato polita jarri dugute, oso lankide betikoak daude, baina ere berriak etorri dira, osea, kurtso ontako gela gustatu zaigu. 8. denboraldia. Azkar esaten da, Ba, 1500 programa ingoitugu aurten. Hori telebistan asko da, Ander. Hori, gaina, jendia gelditze dit kalean, astelena jungea, ya no cocinas nada. Leo, nola ez 1500 ditut. Bi rezeta dia, ia, 3000. Eta nondik etortzen da hori, inspirazio hori, Ander? Hainbeste rezeta egiteko? Ni bete esate, uste dezute abokados Gabriela tani gehala. 40 pertsona gea, badaude 3 pertsona errezetak pentsatzen, errezeta pentsatzeko jakin bar da urtean segunean gauden, abera Aitorrek sisak dituen, itxasoak zer ematen digun, gu saiatzen gea gure programa merkatuak ematen duen produktuekin bat etortzea. Gauza pilo bat, ez da erresa, dana jate. Osea, zu asteroko programa bat egiten badezu, bueno, ze kontatuko dizu, zu 5 urte gainea. Baita. Osea, que... Gu oraindik sukaldean ez gara, hasi, oraindik ez. Gustatzen zaigu jatea, Ander, asko. Hori importantea da, Bai. Noski. Eta errezeta guztiek sekretua izaten duten bezala, abokadosen sekretua zein da, horren beste irauteko? Ba, ni uste ja, jendearentzako, zubakizu norbaiten etxazoa zenean badaukate semen argazkiak, aitona mona badituzte hilo banak. Guztet ja hor argazkitxo batean bagaudela. Ze guri kalean jendea ja gelditze digut, eta ja ez da Ander edo Gabriela ja hitzein deten digute gaur hori asko hain dut. Ze pentsatzen, ja beraien etxean gaude egunero, badakite ere txikientzako abokados bukatzen danean ohera dijoazela. Osea, ere bagea azkeneko programa. Eta
Ez que zuek gainera, Ander, egia da, zuek oso naturalak eta hurbilak zeat, Oso erras ikusten da zuen programa. Nire maztek eguner ikusten do. Saiatzen da zure gauzak egiten, baina oso errasa da. Eta horrek ere oso erraz zauten gantzatu egiten du, ezta? Errezetak nahiko errasak dira baita ere, ez? Bueno, nera monak esaten du ingrediente pilo bat izan behar ditula etxean. Hori ere, bueno, konturatu gargea ere, abokadoz azitzenetik onera asko aldatu dela, noski. Konturatu gea ja Euskaldunaz aparte jende pilo bat bizi dela Euskal Herrian, denda berri pilo bat daude, hori izango da ere gure programako arlo bat, zer erosten dugu Asian, adibidez, Asiatar denda batetan, osea, konturatu gea asko gehala ja Euskal Herrian da. Orduan, ireki bar degula, ni badakit zapata kaxa bat bezalakoan nintzala, badizu kokotxarro da bai bezu, baina open mind egin dut, eta asko ikasten ere, osea, ez nekizkien gauza pilo bat, orain ikasi ditu. Gainera, kontu da 8. demoraldi honetan, nobedadeak ere ekarri dituzuela, ez da beti saiatzen zarete berrikuntzaren batek hartzen, bat adibidez gaiarena, ez da? Bai. Tematikoak, ez da? Bai, izan daiteke, badago egun batean deitzen da familias, baina ez da familia gure familian artean, familias de alimentos, esan nahi. Ez, Gabrielaren egun garrantzitsua da, badaude bizitzan produktuak fama txarra daukatenak, saiatuko gea produktu horiei fama txarra kentzen. Ara, belartxarra bezala? Honei fama txarra jartzen, begira, toma. eta gero sukaldatzen. Zeren batzutan, Gabrielak esaten duen bezala, zu gauza osasuntxu bat, gaizki sukaldatzen ez osasuntxu egin dezakezu. Hor hasiko gea, hor hasiko. Aitorrek ere esan digu, ez da, perretxiku batzuk, ez dut izena gogoan orain. Nik ere ez. Zer ziren, esan du, baina... Ez da xabe. Bueno, alegia fama ona ez daukaten perretxikuak hemengoak, baina oso onak direla, baina oiturarik ez dago, eta jendeak orduan ez ditu jaten. Ez ditu hartzen. Bueno, beste sekzio bat, harakin batzuk izango ditugu programa, Etxezar eta Arategikoak, eta hori erakutsi nahi dugu. Petxugaz gain badaudela gauza gehiago arategietan, bale? Beti goaz, saltxitxak, eta... Arrazoia, xerdomua, petxuga, saltxitxak, beti gauza berdin hamburguesa. Baitorri pasatzen zaiona, o arraindegira zoazenean, berdelak zenbatek eroste dute, berdelak. Eta gero bixiguaren gatik pilo bat ordaintzen dute, gauza horiek. Ari da pixkanaka, berdela sartzen, pixkanaka ari gara ez da ikasten, baina kosta egiten da. Gainera, berdel denboraldia hasten denean, hasieran mitzat oso gustora jaten da berdela. Eta berdela sukaldatzen ikasteko oso ona da. Ze grasasko dauka, eta puntuz pasatzea oso txarra izan martzea. Orduan, ondo gelditzezea, beti. Ez da lehortzen. Zu noiz bait, ez baldin zaude seguru, berdel bat hartu normalean ondo ateratzen dela. O bonito batian, bentreska, ondo ateratzen da. Beste zatia ja, igual, lehorra gelditu. Bixigua eta diferentea da. Bai, bixigua... Txitxarro ere bai. Berdela. Arriskutxoa dira. Beraz, lehenbiziko zita baterako zerbait prestatu behar baldin badugu, berdela bada... Bai. Bada aholku bat, uste? Bai. Dirudi dignoa ez dala, baina... Ni beti esan dut, itxasoko elegantea da. Ikusi dezute ze nolako larruzko txupa daukan? Izugarria. Larruzko txupa. Bai. Eta ez ditu eskamak, gaina. Egia da. Goxoa. Eta baldin bazara alako milindris bat ola jaten eskaxamarra, gure zuzendaria bezala. Zerrekin hasi behar dugu probatzen? Ba, ni uste gauzai mania izaten diegu usaiaren gatik. Askotan. Izan daiteke, begira. Badaude gauza asko, azalorea egiten dezunean etxean, hirugarren pisukoak ere usaitzen du, ez? Olako gauzak, tripakiak, aste guztian zehar, hor astensorean daude. Nik ez, nik ez. Ni gustatzen zaizkit pila bat. Ni pila bat. Horrelako gauza bai. Urteekin iriste zela, ze ni ere usai hori, nire aitaren tabernan asko saltzen zian muturrak. Baitu zu. Eta goizero geizten zinan da hor zitu muturrak, hola jarritak, ozten, eta ikastorara juten zinan usai batekin dezaten dira. Eba, bain, muturrak ikusten baitut karta batian, muturrak. Eskatu egiten dituzu. Orduan zer egin behar dugu batzutan sudurra itxi, eta probatu? Bueno, laiten zan txikiekin, ez? Venga, purea, ez dakizuer, ez? Begiarekin ere asko jaten dugu gaur egun bereziki gainera, ez da? Gaur egun oso, platerak oso politia jartzen dituzu, Esaten digute plater politat, baina barrukoa gutxi, ez? Hori askotan pasatzen da. Baina hori ere zalda mito bat, gozearekin ateratzen zen. Ni olako gauzak irakurtzen ditu danean, ez? Normalean Michelen izarretako jatetxeak izaten dira.
ez dutena kontatzen diala igual 22 plater. Hori arrazoia. Osea, zu ari izanena da, dastatze menu bat hartzen, ez da olagarro bat jalmar dezula, pixka bat, eta gero antxoa etorriko da, eta gero arkumia, eta... Gauza diferentek probatu, gauza erra da hori. Ze hona. Eta esate baterako zuke sukaldean lanean ari zarenean, musika jartzen duzu, irratia entzuten duzu. Bai. Ni sukaldean hasi nintzanean, nire aitak jarri zituen bafle batzuk, jatetxean, eta geneukan maila pintxatzeko eta dana. Entzuten genuen goizetan, larun bat goizetan, ostiraletan parranda pixka bat egiten genuen, El Rimadero programa bat, zehala raperoak eta labako gauza, bai. Sukaldean zerbitzu hasi arte, oso importantia da irratia. Bueno, ni gogoratzen den eramona, beti izan dura Iñaki Gabilondo sukalde. Osea, beti jartzen zenun eta goizetan hazen. Gero, taberna ireki, itzali irratia. Hoi beti. Eta zu gaur egun non disfrutatzen duzu gehiago, Ander? Zerbait prestatzen edo zerbait jaten? Bitan. Begira? Bitan. Bai? Bitan, baina gero eta gehiago gustatzen zait bakarrik sukaldatzen. Orain deitzen diote mindfulness. Zerbait egiten dezunean, lasai jartzen dizula edo lako zei bai da, ez? Nere mindfulness da hori eta belarra moztea. Bai, eta hori da azte burutan egiten duzun, ez da? Bakarrik sukaldean aritu. Zer da azken aldian prestatu duzun edo probatu duzun plater bat eta esan duzuna, buah, hau oso ona dago edo oso ona ateratzen zait? Bueno, bezikulan asunto honekin ere beste sukaldaritza mota bat egin dugu daran etxian, ez? Dana olio gabe, parrillan barazki pilo bat egiten, osea, garbi jaten, baina egin duguna indarra asko da alinotan, bai? Osea, petxuga bat jatea egun batean, kurri pixka batekin, beste egunean pimentoi pixka batekin, edo prestatzea pixka bat goxotasunez zura bota baino lehen, asko aldatzen da gauza, ez? Orduan ni hori esaten dut, saiatu gaitezen pixka bat 5 minutu lehenago zerbait egiten, ni beti gogoratzen den, nire amonaren etxean harakinak ekartzen zitunean poltsak, nire amona, baratxuriak hartu, petxugatan sartu, osea, beti prestatzen zuen ja, eta frigorifikoa zijoan. Hemen ja bakarrik ireki, jarri, eta ja, egina baldin badago igual ja bakarrik berotu. Baina ni uste, eman barri diogula maitasun hori. Eta indeguna da, osea, produktua garbi-garbia jan. Etxean sufritute pixka bat, nire bezikula falta. Bueno, ikasi ere, bai. Inkompleto ditze diate, bai. Bai. Hona dut hori inkompleto. Aizu, eta sukalari bezala bai aldago zerbait geizki ateratzen zaizuna. Ostras, ez di sekula ongi ateratzen, ez diot puntu harrapatzen. Ander zerbait izango da, venga. Hainela 20 urte hasi nintzen, beti azten zera postretan. Ikastolatik, oza, eskolatik ateratzen zenean, eta beti ez zait oso ondo atera flana, badirudi oso gauza simplea dela, bai, baina flana badauka bere historia, ez? Mugitu behar da, ez da puskatu behar, baina puskatzen zaian, mozten dezunean, haban hautsin behar da, ez? Ez ditu zuloak izan behar, zuloak baldin baditu irakin egin dula, oza, badauka bere historia, flana. Batzutan, pentsatzen ditugu gauza simpleak, esaten dutenean, ezkaraiko etxaurrena dauka flan oberena. Bere asuntoa dauka. Nik uste dut niri flana ongi ateratzen zara. Probatu inbarko du Maialen. Probatu inbarko du. Zari zara, kurrikuluna botatzen? Vainilla edo kanela. Ez kanela. Kanela. Ostra. Bai, ni vainilla. Ni vainilla. Ni vainilla, nire bai, Ander, vainilla. Bai, kanela arroz con leche. Osa, eske mentalde asko daude. Oso, nire bai. Mentalde asko daude. Ander bezala. Zer raro xamarra da kanelarena hori. Eske hemen... Kezkatu egin behar gara. Abokadozen adibidez, banatzen geha, kokoko jogurra jaten duna eta ez. Edo pizza piñakin edo ez. Ni beti naiz bai. Eta nik konturatzen nahi zuek aholku asko ematen dituzuela. Eta aholku horiek oso onak dira. Ordu nire ditut aholku horiek ere ikasi. Orduan atal honeri izena jarri diot, inoiz irakatsi ez dizkiguten sukaldeko trikimaioak. Zuk irakutsiko, bai? Ondo, saiatuko nahi. Venga, jongo gara horrela ardira. Venga, torri honea, venga. Izen motxa jarri diozu. Oso izen motxa, baina horrela nahi. Gaur egun garaietarako Zuzan protagonista jarri hemen erdia. Nik arraz asko izaten nire sukaldea gustatzen zait. Baina moldatzen ez batzutan patxin-patxan. Askotan antolatzen ditut goizutako sozidaden, afarik eta bazkarik eta horrela. Eta nik beti arazo txiki bat izaten dut. Beti, o pasatu egiten naiz edo gutxi egiten dut. Nola neurtzen da pasta? Nola neurtzen da fideok eta hori zenbat pertsona, igual 10 pertson, nola egiten duzu? 3 pertsonantzat, 4 pertsonantzat, neurtu, gu 4 gara.
pastan asuntoa. Pastan asuntoa. Daukazu, espagetia, Bai. edo makarroiak esango genituz. Diferentea da, ezta? Diferentea, neurtzeko. Azkenean, pixu bat zitza egiten badegu, imaginatzen dut elkartean, igual pixurik ez dezuzela izango. Ez dago. Pixua izan da, 80 gramo. 80 gramo. 80, 100. Vale. Biek gauza berdina. 120. Baina hemen badago asunto bat, hau neurtzen du. Honek neurtzen du. Honek neurtzen du? Honek neurtzen du. Nola? Espagetia neurtzen du. Espagetian kantitatea pertsonako, hemen dago. Zuze ustezu. Baina nola? Ez dut asmatzen, hau di espagetik. Hau badirudi dela... txuloarekin. Hau da, italianoek kalkulatu zutena... Eta hori zema pertsonentzako bat. Bat. Hau betetzen bat. Hor gehiago. Desente da, Bai, Desente da. Igual hau 80 gradu izango litzateke. Makarroia, ni normalean makarroia, karroza eta gauzakola, basukadak egite ditut. Begira, baso batekin hartu eta neurria eta da. Oso ongi. Begira, oso ongi. Hori enuen sekulan. Beste gauza bat, beti geizki ateratzen zaidan, batek esan zidan, parra egiten du janderrek, badaki ni uste zer egin barduan. Niri batek esan zidan, bekala egin horrela. Hemen sartu, zuritzeko. Badago beste asunto bat honekin ere, jendea egiten du ur botila txiki batian, baina, klaro, ur botila betetzen du. Amigo. Betetzen du materialez. Eta orduan, ez du mutzen. Ez da egia da. Errexena da, hartze duzu burua, ateratze dituzu hortzak, eta ez duzu ikusten arginan, nola, iten du nola. Zapaldu. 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 Tarduna kapsula puskatzen den bezala, eta horrek egiten du, azkazala ateratzea osoagoa. Begira. Hala ere, badaude zurituak dandatan, Guretzako hostelerean, ni gogoratzen naiz, ireki genuenean jatetxea, gauetan, kolpea, jander. Pixkat, Agonire, horrela, Hola, edo, hola, pixkat, egiten du klak, jain du klak. Egin du, egia da, jazta. Bueno, gero ere, ur beroan jartzea. Bai? Ura, berotzen duzu pixkat, edo ur beroa iturrikoa, oso beroa. Hor sartze dituzu 10 minutu lehenago, osoa, horrela osoa. Asko zuritzen dira. Gu pasa ditugu gauak, hola, lana ez egunetan, jartzen ginean bakoitza baratxurik kaja batekin, eta venga. Ze ona. Pentsazazu, bisiguak atea. Venga. Haze usai hausten horrek. Beste bat, eta niri asko gustatzen zait, baina denari botatzen diot pikantea. Kolakaurire bai. Kolakaure pikantekin behar dunik. Bai, gustatzen zait pila bat. Baina gero ze gertatzen da. Piperrak eta horrelako gauzak asko pikatzen dutenen, nik lehenengo gauza egiten dudana da, xast, ultra oska, igual seitzen du pikatzen. O gehiago. Esnea hobeto. Ogiare jaten da, ogiare esaten dute ona dela. Ni esate dizut gauza bat, egile esan barret. Hemen kontatzen nahi naizen gauza pilo bat, Gabrielak erakutsi dizki. Bai, hau, Gabrielak esan dizki. Eta bain esango dizu dana, Gabriela, indiara jun zan oporretara. Lasia edaten dute horiek. Eta hori da, lakteo bat, uste, fruta la pasión, edo mangoa daukana, hartzen dezunean kurri berde edo pikante bat, hori edatezu. Izugarria. Nere semeak esaten du, ogila sartu behar dela. Hori, eta zuk zer esaten duzu, Ander. Ba, nik ure esaten duzu. Nik ere bai, ogila. Euskal maian esniarekin ez dugu jaten. Ke ba. Zuber keizea, baina... Bai, bazpan, ez dakit. Lakteo bat. Eta gero beste gauza bat, hau bai. Eta nik beti... Etxean egiten dut, nork ez daka. Nik etxean benetan esaten dizut, 3. kajoien gaina esan dut. Lehenengo, bigarren ez, kuidau. 3. kajoien horrelako bat dakat. Eta funtzionatzen du horrek? Asko funtzionatzen du. Benetan funtzionatzen dula. Hau lanbrotuta dago, ez dago garbitua, behar do limpia parabrisas, baina, haizu, benetan esaten dizut, baietz ez dula pikatzen. Teoriak. Beste sistema bat izango da. Ni ez dut bat zinisten, baina bat. Baietz. Tipula hotza egotian, tipularen ura, gehiago pixatzen du, mostean ez da evaporatzen, da ez dezuna garre egiten. Hotza behar da orduan. Bat. Amigo. Ez dakit egia den edo ez. Nik ez ditut oztutak. Ni uste, balio dun teoria dela, labana oso ondo zorroztua izatea, ordu mozten dunean oso mozketa garbia da, eta ez da ura igotzen.
baikari izan Beste bat liteke. bazegon zala, bustitzen baituzu eskuak, Bai, hori- hor gelditzen da, Hori da, baita ere. denetatik. Hemen gogoratzen. Denetatik, baina ni uste dut, Labana ongi zorroztu, tarrak garbi-garbiakin. eta gero eta gehiago pikatu, gero eta immuneagoa zea. Bai. Ja. Hori da izaten da. Hori da. Beitu egunen nola ikasten dugun? Horrena izango da beste bati ematea, tipula... Bai, hori txiki izaten da. bat, Eta gu ondoan egon Orduan itxoik. zu pikatzen. Ni ez dit pikatzen, ez? Ondo, ederki. Oso Asko ona, ikasi dugu, Bai, oso ona. ondo. Ke fenomeno, Bai, zu. Ni geratu naiz espagetiaren trukoarekin. Hori oso ona da. Hori Ni oso uste da espagetin truko hori. Euskal Herrian medida horrek igual ez dula bai. Igual pixka Maialenek, guretzat. arrazoia zen. Bueno, bat erdi edo bi, Bai, hori da, bai, bai. bakoitzaren zeak, ez da? Gainera gure etxetan, gehiago egitea normala da, ez? Bai. Eta taperrean gordetzea, eta ja badaukazu zerbait, Hori da. egina. Beti hobera sobratzea faltatzea baino. Bai. Zalda lander. Alaxe